arlo desberdinetatik, bai ikasleekin, baina bai hiritarrekin ere, eta programazioaren barruan okurritu zitzaigun zergatik ez ingurumena arlo desberdinetatik landu, baita ere artearen bitartez, orduan eta amets, eta gaurkoan fusio txiki bat egingo dugu ingurumena, esperologia eta bersoaren artean. Gogorarazi, igual ingurumen etiketako musean euskarazko jarduerak ere badirela, eta hurrengoa heldu den otsailak 28 izango da Jakob Arrekondoren eskutik, beraz animatu parte hartzera eta bide batez informazioa jaso nahi baduzue hurbildu eta apurtu zuen emaila edo programazioa. Beraz, gozatu eta ongietan. Arratsaldeon gaurko konbita berezia kuriosoa, bersolariok naizta ez dugun espeleologoen soa, argazkita hitz pasa dezagun arratsalde bat goxoa, biak batera esploratuaz mendia eta bersoa. Arratsaldeon ta ongi etorri, lehenengo hitza hortxe da, esperimentu txiki honetan, jendea berri gozen da. Amestabiok etorri gara, jauziz hitzetik hortzera, Pirineoko bihotz txikitik, bersoaren bihotzera. Ni sekula ere naiz sartua argazki hoien barruan, enaiz ibili mendiko leize eta urbiden esparruan, hitz teknikoak ta azalpenak Juliorentzat orduan, eta geronik itzuliko dut entenditzeko moduan. Entenditzeko moduan beraz egin behar denez dei, ezker eskubi eta aurrean hemen gozulo hango behi. Amestabiok kantatu ala hemen dauden argazkiei, belarriekin egin argazki guk botatako bersoei. Orain barkatu hor ertzekoei eiten badiegu bultza, argazkitara zuzentzea da gaurko bidea kunsa. Julio Arazu aimea da egin zenuen goruntza, gogoa ez dakit baina baduzu espeleologo gorputza. Aztertzen hasi behar bagara Julioren gorpuzkera, saiatu nadin alde batean konplexutxoak ustera. Dimensioak neurriak neurtu ta soka batez batera, sartuko nintzake baina gero igualezin atera. Mendia sarri gure begiek dute aztertzen, barruan zenbat bide dituen
Arrazoa soilik ez dagoela Parisen eta Londresen. Euskal Herriko mendiek ere egin zuten enkargua, ta guk pertsono kritikatzen ondokoaren larrua. Targazki hauek dira testigu zein den gure amarrua, beti ez direla gauza berbera, kanpoa eta barrua. Pentsalarrako eremu hortan barrua ez dela ñaño, horko erreka eta horko puzu, horko hotza, horko laino. Garai batean milioika urtez arna sarturik horraino, ur zarrak asko zindar gehiago du gure dinamitak baino. Espeleologo taldea hor da lehen entzun die ahotsa, kontatu digu batek ia zer izan zen hango aitortzan. Nik esan diot zer esperientzi, nola izan zen bakoitza. Hitz bat hautatu behar baluke, litzatekeela hotza. Hotz egiten du, baina Julio barrurantz doaz alare, esploratzeko ilusioak harturik beren mirabe. Leiz ez du loko hotela hotzatak gogorrenaren pare, baina debalde hartu liteke bukinetik pasagabe. Baina guk pasa ez genuke nahi dugu hemen geratu. Hotza medio txurro batzuek lurpean oidira eratu. Estalagmita, belarriak minberatu. Zein den bat eta zein den bestea, oraindik naizen enteratu. Pentsa neukere kontu hoietaz ez dakidala soberan, baina badaukat memoriari eragiteko joera. Biologian behin izan nuen maisu baten arabera, bat behitik gora hazten da eta bestea doa goitik bera. Dakarkigun pertsonetara, zure hitz intelektuala, bat betik gora zein goitik bera, azalpena mundiala. Pertsonetane horrelaxe da mundu hontan zartu ala, beti gora dikoan hori, goitik bera dikoala. Beste gauza bat ere badakit ta harrituko zara hau, estalaktitak luzatzekotan ez direla aski igau. 1.000 urtez zentimetro bat ezin baitu egin rirrau. Egia esan pazientzi horrek ni nervioso hartzen hau. Mila urte behar dituzte,
han larrateko gerizan, hazi daitezen zentimetro bat, az daitezen euren gizan. Espero talde hau baina ez ote dago desditxan, han 6 bat egun pasa dituzte, ta ezin da askorik izan. Han 6 bat egun pasa dituzte, beren esku eta begi, urratutako buzotak asko, zurrildutako aurpegi. Ta hori asko edo gutxi den galdezka zabiltzan neri. Maite bat duzu ez da askotak klaustrofoentzat gehiegi. Klaustrofobi ez dugu eta segizagun itzen maizu, hemen argazki batzuk pasata, beste batzuta jarraizu. Begirazazu dauden bi hanka eta bi begitxo izu. Argazki hori ikusi eta zeiradokitzen dizu. Hankak horrela zabaldu eta bere buruari jira, bi begiz igual ikusi nahi du barne erreken diztira. Baina lehenago zuk leku hotza dela zenion tatira. Hori hor disfrutatzen ari da, bero gailuai berira. Igual aztertzen arituko zen hankapeko urmaela. Igual aztertzen arituko zen hankapeko mela-mela. Baina naiz gaia aldatzea den aldatuko dut horrela. Begiratuta iruditzen zait, pixaleak zegoela. Aizu Julio bota berdeak ta ez dauka indar gutxi. Hau mendiaren bihotza dugu, ala nahi du erakutsi. Milioika urtez zulatutako urak bideari eutsi. Zure ideiekin etzaiozula poesia dena hautsi. Arrazoi duzu buelta dezadan nere poesia sena, eta aztertu dezadan berriz argazkien almazena. Argazki hontan ikus daiteke borobil erdi zuzena, nola natura izaten dugun arkitektorik onena. Dudarik gabe norbaitek noizbait zabaldu zuen tunela, ta naturaren fenomenoak horko aizeta arbela. Eta pentsatzen ari nintzen hori ikusi bezala, Oteizak ere lurraren lanak plagiatu zituela. Beraz, hartzen zuen iturri, lurrazpietara sartuz, utzi zegoen ura betetzen edo bete ura ustuz. Ikus daiteke egenplu hortan edo hori egenplu hartuz,
zenbat arte lan egin ditugun, naturari begiratu. Baina Julio gaurko lekuak baditu 3 lautoki, eta aruntza abiatzea nahi nizuke iradoki. Nere barrua jada ustu da espeleologikoki, gaiak hartu itzazuzuk metaforikoki. Espeleologikoki, kasu egin horri, ta nola etzaion egin hain arrotz inorri, alda dezagun bidez, ta aruntzak korri. Zuen gida izango dira gaur bizorri, ta plazer baduzue atzetik etorri. Ta plazer baduzue atzetik etorri. Beraz puntan dauzkagun hauetara guazen, ze metafora duen nenbilen pentsatzen, espeleologoiek zuloak miatzen, bersoaren ganaino nau horrek bultzatzen, ni ere bersotan nabil barru hau zulatzen, ni ere bersotan nabil barru hau zulatzen. Nola biok gabiltzan sortzaile karguan, kantatzea etortzen zaigu enkarguan, barru hori zurratuz, azturik larruan, beraz jakin nahi nuke zure amarruan, ze gauza izkutatzen den ametxen barruan, ze gauza izkutatzen den ametxen barruan. Pentsamentu okerrak, ausardia lotxak, bulkada desberdinak darabil bihotzak, inoiz putzu handi bat ta kriston pagotxa, inoiz bide luzea, inoiz soka motza, ta Deus okurritzean Jesu Kriston hotza. Ta Deus okurritzean Jesu Kriston hotza. Espeleologia da bide polita, bersoa aztertzeko ta hortan hasita, zuri beste galdera bat dut etorrita, behin holtzara derata kantuan hasita, inoiz sentitu alduzu soka ebakita, inoiz sentitu alduzu soka ebakita. Bersotan pasaritu zenbait egun ta gau, erortzeko ikarak beti hortxe dirau. Bai soka ebaki zait batzuetan rirrau, ni zuzen zulorantza beitik katuek miau, eta bersokideak erreskatatzen nau, eta bersokideak erreskatatzen nau. Bersoak erortzea izaten du arau, ta eroriak
soilik ez dira hiru lau. Beraz erori eta zu aditzeak miau. Nik uste nuen esan behar zuela hau. Bersokideak egin oidiote lakua hau. Bersokideak egin oidiote lakua hau. Grazi pixka bat badut nik neure tontoan, inoiz neure baitara erdi gorrotoan, baina izana dago izenen txokoan, diferente gabiltza gu geure zokoan, ni beti ametxetan zu beti sotoan. Ni beti ametxetan zu beti sotoan. Neronik erori naiz nik jarri zepoan, eta nago nasmendu erabatekoan. Azken aldian pentsa bersoen jokoan, erorita sentitu oinaiz oztopoan. Ardo zarrik ez dago sotoren sotoan. Ardo zarrik ez dago sotoren sotoan. Ederki egin duzu zuk zure kronika, nik aldamenetikan kolpeta zirikan, baina enazazula hola madarika, entzuleari hori baitzaio polita, bersoa ederren da erdi erorita. Bersoa ederrena da erdi erorita. Mendiaz egin zadan beste behin lotura, babaitaukat berso bat lehengoen kontura. Mendiperapen egin zuten abentura, ta neri etorri zait batean duda, ardo zarrik sartuko altzuten barrura. Ardo zarrik sartuko altzuten barrura. Ez dakit nik sartuko zuten ba ardoan, bostegunerako ere behar da tragoa, ta tartera eta tarteka busti nahi bada agoa, baina hotz izugarria dago ta ordoa, temperatura horietan hobe sagardoa. Temperatura horietan hobe sagardoa. Mendira sartu ziren biztanlen bezala, bihotzik ez delako atzematen dela, baina nik entzun izan, oi baitut horrela, bideari jarraituz bestela, batzutan infernura heldu litekeela. Batzutan infernura heldu litekeela. Utzutan zenbat ibel eta zenbat apon, horiek eren nunbait lurretik eskapo. Horra kanpamentu bat lurrazpitarako, ez kamararik eta koberturaz kanpo, hori zulon bat da Puigdemontentzako. Hori zulon bat da Puigdemontentzako. Araze okurrentzi ametxak, beti ez dira izan
horren amets beltzak. Puigdemont aipatu duta zerdun etxetzak. Irten bidea eman anaian mendi ertzak. Justiziak badu beste zulo bat beretzak. Justiziak badu beste zulo bat beretzak. Karuaren zulotan askotan erori, justiziaren mitoak zenbat kategori, baina Milen Puigdemont aipatu dut ongi, horra mendi bat eta utzu edo hobi, Puigdemont izenak ez aldio hori, Puigdemont izenak ez aldio hori. Mendia eta Puigdemont joan da aparte, emaidazu deskantxu araindu arte. Emaidazu deskantxu araindu arte. Aurrera doan gure itzain jolasa, lehen mendiko zulotan egin solasa, klaustrofoboak ez du hain ederki pasa, hemen kanpo kaldean orain bai arnasa, hemen kanpo kaldean orain bai arnasa. Naiz eta bizagoak oinezka indartu, naiz eta prestatu den ta armesak hartu, espelero batek behar du hausnartu, ta gutxinez bi aldiz sartu edo ez sartu, ta bi aldiz pentsatu, sartu edo ez sartu. Rio egin dugun bidean kontura, mendi horien bihotza ekarriz kantura, talarraine azpia harturik burura, zein ondo sartzen zaidan iturriko ura, zein ondo sartzen zaidan iturriko ura. Ta orain aipatu duzu zure ur guztia, larrako kadearria, enetze guzkia, badu ezaugarri bat goia eta azpia, filtratu dezakela datorren guztia, filtratu dezakela datorren guztia. Beraz filtran lezake eta beruz dira, itxaso bat azpian ta azediz dira, lehen beti Baionara ta Hondarri dira, Navarra Maritima orainik bizi da, Navarra Maritima orainik bizi da. Atzera joan zara urteetan kauela, buelta gaitezen ona akabo bestela, paus paisai hau ikusita hain gris hain umela, esango altzenuke gure herria dela, esango altzenuke gure herria dela. Bueno, beiraro eta ezin kendu, neska mutilak bertan baitxutik mantendu, arropak zabaldu ze desantola
Badut beste duda bat behiratu ezkero, hemen zeote daude goxo bezain gero. Sartu aurretik edo aterata gero, sartu aurretik edo aterata gero. Ai Julio ari da buruan nekatzen, bera nola bizi den gu horrek azaltzen, ustekabe ari da bere burua saltzen, sartu aurretik ez da erropa saltzen, sartu aurretik ez da erropa saltzen. Pentsa argazki bat zein argazki klitxea, dela arte lantxo bat mendik zein leizea, tarte lan guztiekin gertatu antzea, norbere esku dago interpretatzea, norbere esku dago interpretatzea. Hemen zerbait badio argazkiartea, bosta zaborrak bolsa azarrak zenbat, honek zete bateak, honek ze galderak, bueno hemen badago Gipuzkoarren bat, bueno hemen badago Gipuzkoarren bat. Gipuzkoarrik dagoen pixkaten atzen du, Aramendi azpian ze atarramen du, bertzilatze sistema nahi zuten mantendu, ojala kanpoan egingo bagendu, ojala kanpoan egingo bagendu. Bai kanpoan egiten behar genuke jakin, ta gainera kontzientziz ez soilik marketing, baina arazo bat dut sistema honekin, zenik ikasia dut kolorearekin, zenik ikasia dut kolorearekin. Izenak badauzkat eta zaude seguru, naturzaletasuna enetzen apuru, arroia mendimanda edo iturburu, batzutan zabortegi bihurtzen ditugu, batzutan zabortegi bihurtzen ditugu. Baina goiko hortan ez segitu diotasun, orain egin zaiozu bekoari kasu, badu zerbaiten forma Julio aizazu, nik badakit zer den zuk esplikatu zazu, nik badakit zer den zuk esplikatu zazu. Azaldu dezake lehen babainekin, honen zulotagoiko harritxo hoiekin, hau da telefono bat egiten duna rin-rin, ta hitz egiten duzu Australiarekin, ta hitz egiten duzu Australiarekin. Ba ez horren egiten du lurra ongarritu, zulo horrek zeku saitazen izpiritu, baina horra sartzen ez da inor atreditu, espeleologiak bere mugak ditu, espeleologiak bere mugak ditu.
Beraz, komunzuloak goian zeloak, baina orden odeioz kendu beloak, betetzen hasi dabaz espektakuloa, prestatzen ari dira bigarren zuloa, prestatzen ari dira bigarren zuloa. Lehen zein gutxiekin gintezken mantendu, araze teknologize funtzionamendu. Da iskina batean rokak ipintzen du, da iskina batean rokak ipintzen du. Hau ez da konformatzen kuisten mont eta miau. Ametxek hobetzea izaten du arau. Azken bertso horrekin ni gelditu naiz, guau. Roka aipatu duta arrizko utzi nau. Roka aipatu duta arrizko utzi nau. Teknologia zaharra etzen hor bukatu, gure etxekoraino dute bilakatu, baina hor egiten du geure baitak kantu. Ez zilarta ez urre eta ez espantu, ez zilarta ez urre eta ez espantu. Alagaiten argazkiza hitzak diuten, espeleologian egintzena aurten, ikuste alduzue jazartu nezaken, argindarra nola preparatu zuten, argindarra nola preparatu zuten. Beraz hola egin ziren energian jabe, ni pixka bat argitu egin naiz alare, argindarra zertako indar horien pare, barrua ikusi dut bonbilarik gabe, barrua ikusi dut bonbilarik gabe. Lenda bizi zaborra, plastiko papela, sailkatzen zuten eta behar du horrela. Orain argi indarra guztiak panela, nik uste gauzak ongi egin zituztela, nik uste gauzak ongi egin zituztela. Zuloen bila horren beste urten, gero zaborta kontu hainbeste berduten, argindarra ere ia naturaren truke, denek handik buelta bat egin behar genuke, handik denek buelta bat egin behar genuke. Zaborrarekin lotuz bada hainbat gauza, bersolariak ere hitza eta perpausa, berso batzuek dira geruzaz geruza, batzuk organiko eta asko errefusa, batzuk organiko eta asko errefusa. Bai bersorik onenak beti amesteko, baina hau etzen gutxi hemendik hasteko, izan organiko naiz errefus usteko, hortxe uzten dituzuek bereizteko,
baina izaten dira bihotzak jarriak, eta behin jasotzean zuen belarriak. Izan behar lukete berziklagarriak, izan behar lukete berziklagarriak. Julio orainkoa zen azken etapara, Igo behar dugu azken aldapara, hiru argazki edo azkenekoak ara. hau azken aukera da, atera kamara. Ta hauen bai gure paisaiak guztiak, zuk baotenak izun dauden kokatzen. Nik larrako aldera nengon begiratzen, Hori ez dakizula dutik apostatzen. atrebitzea zara diru pixkatzen, apostu egingo dizut nik bakakitala. Ze probintzitan dago botazazu alda, Ara berriz galdezkatu intelektuala, erantzun bat emazuzu originala. Ez da hain zaila behintzat zazpi aukera daude. bien artean dago larrakoi eta ben. Zazpi edo igual 6 historian jabe. Bai oraingo horretan ja egin dut alde, Nafarrota Siberuta erdian larra, Bat asmatzeko nunbait bi esan beharra. goian elurra duta azpian belarra. Nere ustez behintzat hau da Siberutarra, bakoitzak behikatzen du bere aldetikan. Nik uste dagoela gure herritikan, Julio pixkat duzuzuk manexetikan. Probintzi zendatzea beti alberrikan, Euskal Herrian dago gaur egin nahiko, Baita guztiak gara gu elkarren maiko. begiratu ezazu gurean zer mosaiko. Horregin behar zuten zaldiko maldiko. Begira nola doazen batetik bestera. Hauze animalira, minarlo eskera, Zaldia nion baina behorra ote da. ez bat eta ez beste saukoa galdera, ez da zaldia eta behorrarek ez da. Ez dakienak beti eiten du protesta. Nik uste dut daukala mando baten kresta, Asko haute zen edo hori neukan kezka. Neretzat hauek dira denak lauankako. denak igualak dira behin ametsentzako. Baina espezialistak zehaztu beharko. Zulasai erantzuna heldu da biharko. Buenota, segiko dut argazkin begira. Mandoaren kontuak bukatu aldira. Lore hauek zein dira bar esan zazuk dira. Moreak dira eta talde diztira. Nik deskribatu zititutazuk definitu. Duri pana direla abadut aditu. Ene Julio honek zenbat izpiritu. Eta gainera daude enbat edo piku. Ta gutxora gehitan ez dugu amaitzen. Beren bertsotan gabiltza hasi da jarraitzen. Bate galdetu eta erantzuna aitzen. Egindago tratua lehendik alabaitzen. Eta gaur entzulea beti hortxutikan. Eskertuta dago eta ez da esan beharrikan. Txaloa ere heldu da euren eskutikan. Ta ez genuen merezi guk berso guztitan. Beraz esku zabalak izango zineten. Ni behintzat meriturik ezin niekeken. Guan egin du gara baten nola besten. Ta bi artista zure figura egiten. Ara pentsatu hoien entretenimenduan.
momentua. Hauek jaztu dute gaur kampamentua. Iarko Picassoren entrenamentua. Biarko arte horrek ordu zimentua. Marrazten ari dira igual bi eta zu. Nigarrazkiren bati egin diot kasu. Lasai segi gugatik ez da embarazu. Zugorko borobilen itxura daukazu. Baina utzi ditzagun lasaita bakean. Eta segi dezagun bersozko artean. Jendea hemen poziritzaren katean. Elkartasuna ez da izaten kaltean. Museoa omentzen monasterioa. Arkitekturaz behintzat badu balioa. Lehen hemen egiten zen evangelioa. Baina bukatu egintzen hango jarioa. Eta orain aldatu du liturgia. Orain ez da etortzen onizak juria. Baina denbora egin du zuria. Ta orain irakusten du apaindugia. Paretak berrituta bihotzak alatsu. Egia esan ezer ez du honek faltsu. Proiektu berri baten dabiltzak kotasu. Eta ala segitu nahi dute indartsu. Kultura zabaldu bi museo berrira. Ta ingurumenai beti ateraz diztira. Begira ezkerrera eta eskubira. Proposamenak ongi etorriak dira. Erakusten digute natura zaintzeko. Eta gu etorri gara hitzez apaintzeko. Ez ditula segi munduan antzeko. Hitza natural baita natura hitzeko. Beraz beharrezkoa guztien lotura. Hori da den maitatzen den arkitektura. Azkeneko autoa jatxapa modura. Beraz zaio esateko garaia heldu da. Ona etorrita ez genekien erdi serio erdi jai. Hartu ari bat argazkitatik eta gero ari jarrai. Mendian barna ibili gara, ta tartekak utzutan blai. Itxaropen batek hartzen du ala izango altzen ai. Zerbait ikasi duzue igual, Juliotani behintzat bai. Egoten da zer ikasi saiatzen badak norbera. Larra azpiatzeko bazulo, zeukana argi sobera. Ore zuei mendizaleak, talde gehiena hortxe da. Segizazue zulorik zulo edo portxetik portxera. Gu bidaiatzen segiko dugu, bersoaren bihotzera. Beraz bidaian segiko dugu jaso dizut belarritik. Beti hurbildu zeuen gandik ta deitu ohi duen herritik. Eta nola duk zeo zer jaso dugun
gauza logikoa, beti bihotzez jokatzen baitu eta beti betikoa. Eskerrik asko saio ederra, espeleologikoa, Nenzi persoa nola artea, ez baita estatikoa. Segizazue ontaz egiten, museo dinamikoa.